Iruñako herri harresiak, Iruñerriko eta Barainaingo herri harresiek balorazio bat egin dute hilabete guzti hauetan edo egin dugu hilabete guzti hauetan egindako lanaren inguruan eta bueno, hasteko mezu bat eta da soriontzea alde batetik hemen igandean Luis haien gorputzekin babesten egon ziren herritar guztiak adierazi zuten maitasun eta konpromiso mailagatik eta bestetik ez bakarrik igandean baizik eta hilabete guzti hauetan haien ekarpena modu batean edo bestean egin duten pertsona guztiei, ez? Haien lanari esker igandean kriston argazkia lortu genuen hemen Abarreriako plazan. Kristona izan zen egun osoan zehar bizitakoa eta bueno, ba egindako lana itzela izan da hilabete guzti hauetan, ez? Nabarmendu nahi genuena bereziki hori da, lau hilabete oso intensoak izan dira, baina 11 ekimen egin ditugu, jendearen parte hartzea ikaragarria izan da. Ez bakarrik ekimenetan parte hartuz, baizik eta desobedientzia ere praktikan gauzatuz, hori zen gure helburutako bat, ez? Ekimen eta dinamika guzti honekin hasi ginenean, alde batetik bizi genuen auzipetu bezala bizi genuen edo auzipetuek bizi zuten egoera salarazi nahi genuen, baina bestetik ere egoera horri aurre egiteko tresna desobedientzia zela argi utzi nahi genuen, ez? Eta egindako lanari esker ikusi ahal izan da ba jendea prest dagoela konpromisoak hartzeko eta desobedientzia praktikatzeko, ez? Luisek eta Sapok hasieran praktikatu zuten desobedientzia beraien 6 urteko espetxe zigorrari aurre eginez eskutatzeko erabaki hartu zutenean, baina Luis eta Sapo haien etxeetan jaso zituzten pertsonek ere desobedientzia praktikatu dute eta beraien inguruan babestu haien autua babestu eta haiekiko konpromisoa adierazi dugun pertsona guztiek ere desobedientzia praktikatu dugu, ez? Ba, mobilizazioetan parte hartuz, prentsaurrekoetan, ekimenetan, modu ezberdinetan. Azken batean egoera guzti hori azalalduz eta egoera guzti horri aurre eginez. Hori izan da jendeak eta herritarrek izan dugun jarrera, maitasunarena eta konpromisoarena eta estatuak aldiz erabili duena izan da betiko moduan mendekua, gorrotoa, violentzia eta bueno, injustizia hauek mantentzeko jarrera bat, ez? Ikusi izan dugu bueno, asteko Luis eta Sapo kondenatu zituela, baina bestetik bai hilabete guzti hauetan herri harresiak kriminalizatzeko saiakera etengabean aritu izan direla, ikusi izan dugu Barainain eta bereziki, baina Iruña poliziz bete dutela, etxe bat miatu zuten Luis eta Sapo bertan zirelakoan, prentsaurrekoetan parte hartu dugun pertsonei isunak jarri dizkigute, mobilizazioak debekatu dituzte, eta igandean ba, Luis atxilo eramateko bortxaz sartu ziren, violentzia erabili zuten, eta ba, igandean gauean zauritu eta kolpatu desente probakatu zituzten, ez? Horren aurrean, ba, guk planteatzen duguna da, bidea lanean jarraitzea dela, artikulatu behar dugu babesa auzipetuen inguruan, jarraitu behar dugu harresiak sortuz, jada martxan ditugunak, baina berriak sortuz, Iruñerrian auzipetu gehiago daude, eta bidea oraindik luzea da, baina argi dugu desobedientzia lantzen eta herri harresiak eraikitzen jarraitu behar dugula.